Kaixo Joseba, Andrea naiz, Durangoko Honekin zentrotik eta gaurkoan zuekin esnekiei buruz hitz egingo dugu. Onak diren, txarrak diren, beharrezkoak, ezinbestekoak, gauza guzti horiei buruz. Bueno, gaurkoan hitz egingo dugu esnekiei buruz, askotan entzundalako ezinbestekoak dirala, bestela gure kaltzioa zela jaso aldugun, edo kontrako iritzia bentzun izan du, garela izaki bizidun bakarra, helduaroan be esne bat konsumitzen dagoena eta gainera ez dana gurea, ez? Orduan, zer da egia? Bietako zein da bertxo egokiagoa, edo esnekien barruan ze aukera daku, danak di aukera egokisa, badauz beste batzuk aukera hobiak beste batzuk baino. Egia da orokorrean esnekiak eskaintzen dozkuena dela batez be proteina, dantzak eta kaltzioa, hortaz, gustoko izan ezkero eta kalte egiten espadozku, aukera egokia izan alda esnekia konsumitzea ala nahi badugu, baina ez dugulako nahi gure ideologiagatik edo kalte egiten dozkulako badauz beste alternatiba batzuk eta behar izan horrik asetu aldia. Beraz, esnekirik gabe bizitzea posible da, baina beti be hori, pertsonaren nahiak hartu behar dira kontutan. Esnekien barruan zer sartzen den galdera oso ona da, ze gaur egun goa supermerkatuetara eta hor sekulako pasillo luziak daku, bai hotzian eta baita giro temperaturan. Esneki kalitatezko modura gomendatzen duna, izan alko zan esnea edatekoa, gero jogurtak be aukera egokiak izan aldia, baina jogurren kasuan garrantzitsua izango da jogurtak naturalak izatea. Ze gaur egun gehiena esaporedunak dira, eta horrek eukitzen dago edo azukrea, edo bestela edulkoratzaileak, eta horregatik ez dira hain interesgarriak. Hobe da hartu jogur natural bat, eta fruta batzuk gehitzea, zapore bat eman nahi badiogu. Eta gero griego motakoak egia da, gantz pixkatxo bat gehiago dakoila, azkenean nata gehitzea xaue, baina alternatiba hon bat da baldin eta zure gainontzeko elikadura ondo egokituta badau, eta gustoko bozu, igual azetasun gehiago egiten dutzu. Orduan gukor jolastu egiten dugu perfilaren arabera. Eta gero ikusten dugun zapore duna honeik, hor danetari topatzen du, baina normalian egia da azukretan nahiko aberatzak diala. Eta gero, oinain modan dauzen proteinasko jogurrak eta alternatiba bat izan lehizke, baina kontuz, hemen ikusten duzuen moduan, hau adibidez proteinasko da, baina zapore duna berdin. Orduan, beste gauza batzuk be kontutan hartu behar dira jogur bat aukeratzeko momentuan. Eta gero, gaztaien kasuan alternatiba ezberdin pila bat dauz. Egunerakotasunerako adibidez mozzarella, feta edo gazta freskoa izan lehizke alternatiba egokiak, eta, bestela be, adibidez, gazta onduak alternatiba on bat badia, baina egia da kasu horretan nutrienteak pixkatxo bat konzentratuago dauzenez, hobeto dela ez hainbeste egunerokotasuneko kontsumorako. Esneari buruz gero askotan egiten duzkoen galdera bada, ia zein dan aukera egokiena, ez? Esne osoa, erdi gaingabetua. Egia da hor lehenago korronte bat egon zala, askotan gomendatzen zala esne gaingabetua. Ustez, esneko gantzak oso interesgarriak ez ziala pentsatuaz eta desberdintasun energetikoagatik. Baina gaur egun ordea ikusi da, esne osoak dakon gantza azea izan arren kalitatezkoa dela, eta gainera, esne osoa konsumitzen danean, askotan, azetasun sentsazio handiagoak lortzen diala. Orduan guk horpilin bat gentian esku izten du erabakia. Bai aipatzea, esneko gantzetan aurkitzen dugula adibidez, D-vitamina, beraz, esne gaingabetuetan edo esneki gaingabetuetan ez dugula vitamina horren absortzioa erraztuko. Eta gero bestalde batetik aurkituko ditugu edari vegetalak. Edari vegetalekin gertatzen dena da, izan dira produktu bat sortu dena, baina ez gure behar izan nutrizionalak asetzeko, nik esango neke gehiago sortu diala gure behar izan organoleptikoak asetzeko. Hau da, gauzoituta igual gozarian likido zuri bat hartzera, postre moduan goiarakin jaten den besteolako zerbait solido eta zurisa jatera. Hortaz, edari vegetalei dagokionez topatzea nahi duguna bada, esnearen konposaketa antzerakoena dakona, egia da ikusi dela proteina iturrietatik soja askoak izaten diala antzekoenak, eta gero interesgarria izan leke kaltziotan aberastuak izatea, olaia ziurtatzeko pixkatxo bat kaltzio behar izan horrek. Danadan beste elikagai batzun bidez lortu aldula. Eta egia da askotan lehenago korrantetan beti bakarrik jartzezala elikagai batek eskaintzen dozkun energia edo kilokaloria kopuru horreian arreta. Baina gaur egun ikusi da ordea askoz be garrantzitsua dela elikagai horrek ematen dozkun nutrienteak edo dentsitate nutrizionala zein dan. Ze kilokaloriak bestela batzutan hutsak izan aldia. Nik askotan hau azaltzeko kotxe baten adibidea jartzen dut, eta azkenean da, imaginatu zudakotzula kotxe bat diesel, eta saltatu dauela pilotoak. Reserban sartu dela. Zu gasolindegira joan eta gasolina botatzen bazatzu, pilotoa desagertu egingo da, ze depositua bete da, hau da kilokaloriak sartzen baduzu, azetasun sentsazioa lortuko dozu. Baina kotxe horrek arrankatuko dau? Ez, ze sartu zatzuna ez da kotxe horrek behar dauena martxan jartzeko.
Bueno, eta espero dut, urrengo erosketan esnekiak edo edari vegetalak edo produktu vegetalak kontsumitzeko orduan kontutan hartzea gaur egundako irizpideak eta batez be fijatzea beraien kalitate nutrizionalean. Eta bueno, guk hemen jarraituko dugu honekin zentroan Durangon lanean. Eskerrik asko!